Jarduera fisikoa mugitzea da, gorputza mugitzea. Eta ariketa fisikoa da jarduera fisiko hori modu egituratu batean eta helburu zehatz batekin egiten denean. Eta helburua izan daiteke oso ezberdina, bai pisua galtzea edo olimpiadak irabaztea. Gure gorputzak ariketa fisikoa behar du osasuntsu egoteko, bestela bere egiturek indarra galtzen dutelako erabiltzen ez badira. Adibidez, erabiltzen ez den muskulo bat, bihotzekoa edo arnasketakoa edo mugitzekoa, denbora askoz ez badugu erabiltzen, indarra galtzen doaz eta baita ere noski berarekin funtzionalitatea. Horretaz gain, beste sistema batzuetan ere eragiten du ariketa fisikoak. Besteak beste, hezurretan, ariketa fisikoa ez bada egiten, hezurrak indarra galtzen du, sistema endokrinotan edo hormonetan, eta baita ere nervio sisteman. Bestalde, ariketa fisiko gabeziarekin batera, dieta txarra jarraitzen badugu, oda elikadura txarra jarraitzen badugu, gerta daitezke gizentasuna, hipertensioa, diabetea eta horrelako gaixotasunak. Ariketa fisikoa ere zenbaitetan kaltegarria izan daiteke. Batez ere norberaren gaitasunari egokitzen ez denean. Hau gerta daiteke adibidez bihotzeko gaixotasun bat dagoenean edo arnasketako gaixotasun bat dagoenean, baina baita ere baten gaitasun fisikoa kaskarra denean eta ahal den baino ariketa fisiko indartsu sendoagoa eta luzeagoa egiten denean. Hau ez gertatzeko egokia da kirol azterketa mediku bat egitea eta horrela norberaren patologiak eta gaitasunak hobeto aztertzen dira. Ba, nire ustez, aurkikuntza nabarienak azkeneko urteetan bi izan dira. Alde batetik, indar ariketek hartu duten garrantzia, lehenago uste zan nahikoa zela ibiltzarekin edo bizikletan aritzarekin osasuntsu egoteko, baino gaur egun ikusi da horretaz gain ere indar ariketak egin behar direla. Eta bigarrena nire ustez minbiziarekin lotuta dago. Bai, ariketa fisikoak minbiziaren prebentzioan duen garrantzia, eta bigarrena tratamenduan. Bai, sintomen aringarri bezala eta kasu batzuetan ere ikusi da pronostikoa hobetzen duela. Ikerketa arlo honetan erronka nagusiak nervio sistema zentralarekin, hau da burmuinarekin, zerikusia dute. Alde batetik daukagu ariketa fisikoaren eragin onuragarria psikologian. Denok uste dugu hau egia dela, baina oraindik ez dago frogatuta zein ariketa eredu egokiena da psikologikoki. Hau da, ze intensitatearekin, ze iraupenarekin eta ze maiztasunarekin. Eta bigarrena da gaixotasun neurodegeneratiboei lotuta. Kasu honetan, aztertu beharko litzateke ariketa fisikoak prebentzio bezala gaixotasun neurodegeneratiboan daukan eragina eta baita ere tratamendu arengarri bezala gaixo hauetan izan dezakeen eragin leungarria. Ikerketaren zabalkundean gauza onak egin dira. Batez ere, protokolo zehatzak jarri dira jendeak ariketa fisikoa modu osasungarrian egin dezan. Bai, osasuna oro har zaintzeko, baino baita ere argaltzeko. Eta oraingo erronka da eredu horiek populazio osora eramatea. Eta nagusiki bi arlotan daude arazoak. Bata, maila sozioekonomiko kaskarra duen jendea, eta bigarrena mugikortasun urria duen jendea.